Txiki podcasta. Kaixo lagunak, gu Erronkariko DBH lauko ikasleak gara, eta egin ditugun bi ipuin kontatuko dizkizuegu. Ipuinak gau beltzari buruz doaz. Gau beltza Euskal Herrian ospatzen den festa bat da, eta gaur egun berreskuratzen saiatzen ari gara. Otsoen gau beltza. Historia hau haizeak kontatu zidan, mendi baten gailurrean onddoak hartzen nituen bitartean. Erronkari bailarako herri guztietan, urriaren 31an, gau beltza ospatzen zen. Historia hau Uztarrotzen kokatzen da. Uztarrotzen 4 ume bakarrik bizi ziren, Jon, Ekaitz, Garazi eta Miren. Garazi helduena zen, 9 urte zituen, oso altua zen, ila luzea eta horia zeukan, begi marroiak eta pertsona oso alaia eta jatorra zen. Jendeari laguntzeko prest zegoen beti. Ekaitzek 8 urte zituen, basua zen eta ia motza eta beltza zeukan. Begiak txikiak eta urdinak zituen, pertsona oso alaia eta jatorra zen. Asko hitz egiten zuen eta oso mugitua zen. Jonek ere 8 urte zituen, Ekaitz baino altuagoa zen, baina Garazi baino basuagoa. Ia motza zeukan, eta horia, begi handiak eta berdeak zituen. Pertsona serioa zen, baina bihotzonekoa. Oso isila zen, eta astakeria asko egiten zituen. Miren txikiena zen, 7 urte zituen. Oso basua zen, ila luzea eta marroia zuen. Eta begi urdinak eta txikiak zituen. Neska isila zen eta bakarrik bere 3 lagunekin egotea gustatzen zitzaion. Urriaren 31 zen, eta eskola bukatzeko irrikitan zeuden, hurrengo eguna jaizelako. Uztarrotzera iritsi zirenean autobusetik korrika atera ziren eta 4 artean erabaki zuten 5etan plazan geratuko zirela. Autobusetik atera zirenean konturatu ziren eguna oso ilun zegoela, hotz asko egiten zuela eta haize handia egiten zuela. Ekaitz plazara joaten zen bitartean konturatu zen kale guztiak hutsik zeudela eta animali asko zeudela, katuak, oioak, txoriak. Arratsaldeko 5 iritsi zirenean, 4 lagunak plazan zeudela hizketan hasi eta zer egin ahal zuten pentsatu zuten. Mirenek ideia bat bota zuen. Ideia bat dut, zergatik ez gara joaten etxez etxe gau beltza ospatzera, beste horrak bezala. Ideia bikaina da, baina hobeto izango litzateke beldurra ematen duen zerbait eztaz mozorratzea ez, esan zuen Jonek. Gure etxetara joan algara, eta ator batzuk eta maindire batzuk hartu alditugu eta horrekin mozorratu, esan zuen Garazik. Nire etxera joan algara, maindire asko ditut eta ez ditugu esertarako erabiltzen. Gainera ardu eta margotu demostu alditugu, esan zuen Ekaitzek. Ekaitzenen etxera abiatu ziren. Egin sartu zirela, ganbarara igo ziren eta izkina batean zegoen kartoi izkutxa handi bat hartu zuten. Ireki zuten eta bertan 10 maindire inguru zeuden. Bakoitzak bat hartu zuen eta egongelara jaitsi ziren maindirak margotzera. Ekaitz, margo beltza duzu, galdetu zuen Jonek. Bai, orain ekarriko dizuet, erantzun zuen Ekaitzek. Gaua heldu eta jada bukatu zutenez, kalera atera ziren mozorrekin eta saski batzuekin beste etxeetan, ematen zietena bertan gordetzeko. Lehenengo etxera joan ziren eta atea jo zuten. Tok-tok, amona batek ireki zien atea. Kaixo gazteak, zer nahi duzue? Galdetu zien amonak. Siria ala saria, esan zuten 4 lagunak batera. Itxaron momentu bat, orain aterako dizuet zerbait, esan zien amonak. Ados, eskerrik asko, erantzun zuten. Amonak txokolatea atera zien, eskerrak eman zioten eta aurrera jarraitu zuten. Hurrengo etxea mendian zegoen, bidea oso iluna zen, ezer ikusten. Garazi beldurra sentitzen hasi zen. Zergatik ez garatzera bueltatzen, esan zuen Garazik. Ez izan beldurrik Garazi, gurekin zaude, esan zuen Mirenek. Jon atzera biratu eta hotxo bat ikusi zuen. Beste aldera biratu eta Ekaitzez zegoela konturatu zen. Miren, Garazi, Ekaitzez dago, desagertu egin da. Goazen hemendik, azkar, esan zien Garazik.
Tipi tapa herrira bueltatu ziren, eta Mirenen gurasoen bila joan ziren laguntza eskatzera. Ama, aita, ekaitz desagertu egin da, esan zien Mirenek bere gurasoei. Mendiko etxean geunden, gau beltza ospatu nahi genuelako, eta bat-batean 8 bat ikusi dugu, eta ekaitzez zegoen, azaldu zien Jonek. Norbaita bisatu behar dugu, eta bilatzera joan behar gara, esan zuen Garazik. Etxetik atera eta Miren eta Jon ekaitzen gurasoen bila joan ziren, eta bitartean Garazi eta Mirenen gurasoak herritarrak abisatzera joan ziren. Beraiekin mendira abiatu ziren. Ez zuten ezera aurkitu, eta etxera triste bueltatu ziren. Hurrengo egunean goiz esnatuko ziren eta bilatzen jarraituko zuten. Goizeko 9:30 heldu ziren. Ekaitzen gurasoak prest zeuden beste herritarrekin mendira joateko. Baina bat-batean, dindon eta azkar ateruntxuan ziren. Atea ireki eta basozain bat zen. Ekaitzen gurasoak zarete, galdetu zien. Bai, zergatik erantzun zuten. Ekaitz mendian aurkitu dut, izkina batean zegoen, izoztuta zegoela esaten zidan eta horregatik mendikura eraman dut, esaldu zien. Eskerrik asko, bertara joango gara. Herriko medikura joan ziren, eta bertan ekaitza aurkitu zuten. Medikua berarekin zeuden, manta bat zeukan gainetik eta eskularru batzuk zituen eskuetan hotza ez izateko. Aita, ama, ongi nago, 8 batek hartu nau eta menditik eraman nau, esan zien ekaitzek. Ekaitz, zelako sustoa, esan zion aitak. Lasai egoen, laster joango gara etxera, esan zion amak. Hala bazan, ez bazan, Uztarrotzeko plazan 8ak dantzan. Gogoan ez dudan Erronkariko bailarako herri txiki batean, gertaera arraroak gertatzen ziren. Horiotako bat kontatuko dizuegu. 4 lagun asteburuetan batzen ziren Gardeko herria. Bambi 14 urteko gaztea zen. Ile beltza eta luzea zuen. Mikel eta Bego bikiak ziren, biak ilegorriak ziren. Azkenik, Jon Iruñeko gaztea zen, eta asteburuetan Gardera igotzen zen. Urriaren 30 zen, eta 4 lagunak kalera atera ziren. Beti bezala, asteburua heltzean, hilerrira igotzen ziren, izarrak ikustera. Gau hartan, ilargi betea zegoen, dena isilik zegoen, eta hotz handia egiten zuen. Hilerrira heltzean, giltza atera eta atea ireki zuten, barrura sartzeko. Hilerrira sartzean, hilarri guztiak ikusten ziren dizdiratsu, baina bat zegoen bereziki handia zen, beldarrez eta lokatzez betea. 4 lagunak begira geratu ziren, hilarri handira. Bat-batean, hilarri atzean itzal beltz bat ikusi zuten. Oihuka eta korrika herrira jaitsi ziren. Begok galdetu zuen. Ikusi duzuenik ikusi dudan itzal berdina? Bai, goazen herrira korrika, esan zuen Jonek. Herrirako bidea oso estua zen, Bambi azkena zijoan. Ez zuen bidea ikusten argirik ez zuelako, eta gainera takoi handi batzuk eramaten zituen. Bat-batean, harri batekin estroputxe egin zuen eta pum! Burua lokatzan amaitu zuen. 3 lagunik barrezka hasi ziren. Bambik burua altxatu zuen, eta odolez beteta zeukan. Ah, zen azka, ongi zaude, esan zion Jonek. Ai, begia, ezin dut ireki eta zorabiatzen ari naiz, esan zuen Bambik. Medikura eramango zaitugu, igo nire gainean, esan zuen Jonek. Bambi Jonen gainean igo zen eta poliki-poliki herrira jaitsi ziren. Hurrengo egunean gau beltza zen, eta sorginez mozorratuta igo ziren berriro hilerrira. Itzal hori zer zen ikustera. Bambi gaixoa etxean geratu zen. Hilerrira heltzean, ilargia bete-betea zegoen, eta otsoen oihuak entzuten ziren. Au, au, beldurtuta zeuden, baina itzala zer zen ikusi nahi zutenez, han geratu ziren. Hilerrira sartu zirenean, atea bakarrik itxi zen, pum! 4 lagunak aterantz korrika hasi ziren, baina atea bultzatzean, itxita zegoela uhartu ziren. Itxita dago, esan zuen Jonek. Bakarrik itxi da, beldurtuta esan zuen Mikelek. Zer egingo dugu orain, galdetu zuen Begok.
Eta giltzak ohartu zen Jon. Denek poltsikoetan bilatu zuten, baina inork ez zituen. Bat-batean, haize hotz bat sentitu zuten, eta itzala arima bat zela ohartu ziren. Ikusi duzue nik ikusi dudan berdina, galdetu zuen Mikelek. Bai, arima bat zela uste dut, goazen hemendik, esan zuen Begok. Hilerritik korrika hasi ziren, eta nahi gabe Begok hilobi bat zapaldu zuen, eta barrura erori zen. Jon eta Mikel Bego ongi zegoela ikustera joan zirenean, bi eskuot sentitu zituzten bizkarrean, eta barrura erori ziren. Jonek begiak ireki zituen. Ez zuen ezer ikusten. Oihukatzen saiatu zen, baina ezin zuela konturatu zen eta lur guztia ahora sartu zitzaion. Ezin zuen arnasa hartu. Alboetara begiratzean Bego eta Mikel ikusi zituen. Ez ziren mugitzen, hildak zeuden. Leinabentuaren batean, Bambi hilerrira igo zen, bere lagunak nola zeuden ikusteko. Berak ez zekien bere lagunak bizia galdu zutela gau beltzaren erdian. Hilerrira sartzean, bere lagunen izenak hilarri batean ikusi zituen. Azkar batean, Bambik Begori telefonoz deitu zion. Lur azpian Begoren mugikorra entzun zen. Bambi negarrez hasi zen. Urriaren 31an gardeko hilerrira joaten bazara oraindik entzun aldira Bambiren negarrak. Gezurra egia ohe azpian arima. Agur lagunak, espero dugu asko gustatu izana, hurrengora arte.